Maskaraden sasoina abiatu da aurten Mauleko gazteen eskutik, barrikadak, emanaldia eta lekukotasunak izanen dituzue gure saioan. Arratsaldeon ikusentzuleok, arotxarrari aurre eginez hasi dira aurten maskaradak, aste euritsua datorkigu, haize ufada azkarrekin ikusten duzue eta olatu handiekin, kasu ere prefeturatik abisua pasa dute. 6 metro arteko uainak espero dira eta aroak okerrera eginen du gaur gauetik biharrera, haize handia espero da biharko eta hasi da baita ere lurra pilatzen mendietan. Asteburuak alaber hainbat elkarretaratze utzi dizkigu, Baionan bortxatua izan dela salatu duen neskaren aldeko konzentrazioa eta duela 10 urte Parisen erail zituzten 3 emakume kurduren aldeko elkarretaratzea ere izan da Baionan. Astera goaz. 10 urte bete dira Sara, Rotwin eta Ronai Parisko Kurdistaneko informazio zentro batean tiro hil zituztenetik. 3 militante kurdu hauen omenez elkarretaratze bat antolatu du komunitate kurduak Baiona batez ere justizia aldarrikatzeko. Beti zutik izango gira eta ezin dugu gehiago itxoin, ezin ditugu beste 10 urte itxoin. Nahi dugu Frantziako gobernuak bere lurraldean gertatutako eraso politiko horiek argitzea. Estatu frantsesak ez duela ardura hartu eta beste alde batera begiratu duela zerbitzu sekretu turkiarraren eraso horren aurrean, eta horregatik Euskal Herrian gobernu frantsesak duen ordezkaritza nagusiaren aurrean batu nahi genuen, ez? Gainera gogoratu dute abenduaren 13an Parisen gertatutako atentatua. Berriro Parisen, berriro erasotuak izan dira kurduak, eta nahiz eta saldu nahi izan den ero baten eraso bat edo horrelako zerbait, argi dago norbaitek armatu eta norbaitek lagundutako eraso bat izan dela. Eskubera ikusten dugu atzean, eta orduan Frantziar estatu guztian kurduak ez dira eroso sentitzen, ez dira seguru sentitzen. Frantziar estatuaren erantzukizuna agerian utzi nahi izan dute militanteek. Nabarmena da, guretzat, Frantses estatuak gustatu edo ez gustatu, baina estali egiten duela inteligentzia turkiarrak bere kontrolpeko lurretan egiten dituen erasoak. Euskal Herrian bizitako egoerarekin empatia bat sortu dela dio. Bai, empatia bat sortzen da Euskal Herrian ukatutako herri bezala bizitzen dugunarekin, eta empatia bat sortzen da ere kurduek duten proiektuarekin, kurduek duten askapen proiektuarekin, emakumeren askapen proiektu bezala eta gizateriaren askapen proiektu bezala, autodeterminazioarena hor dago, baina baita beste guztia ere, eskubide sozial horiek eta bestelako bizitza baten eraikuntza. Justizia lortu arte mobilizatzeko prest agertu da komunitate kurdua. Baionan elkarretaratzea egin dute asteburu hontan, joan den astean bortxaketa salatu zuen gazteari elkartasuna adierazteko. Azparneko lizeoko ikaslea da bortxaketa salatu duen emakumea, fiskaltzak ikerketa abiatu du. Urtarrilaren 7ko asteburuan bortxatu egin zutela salatu ostean. Ipar Euskal Herriko Itaia taldeak antolatutako protestan, indarkeria matxistaren arazoari bizkar ematen zaiola salatu dute. Eraso matxista horien parean ez dela deus egiten, ez da ez instituzionalki, baina ere kajikan ahunt utziak direla normalizatzera eraso mota hori guziak, egunero gertatzen direnak. Beraz, lehen pausoa da bisibilizatzea egoera zertan den, ari baitira erasoak ere emendatzen eta gerota gehiago direlako guk argi dugu kapitalismoaren interesetara dela ere gaur egun matxismoa eta emazteak zapaldurik atxikitzeko ere erabiltzen diren mekanismoak direla. Bimila eta hogeita hiruko Zuberoako maskaradak hasi dira, hiriburuan bertan hasi ere. Maule Lestarreko 30 gazte inguruk dute aurtengo maskarada egiteko ardura eta lehena zein azkena etxean bertan egingo dituzte. Maskarak egin izun aurtengo helburu. Goetako izigarri egin importantariz egin zen eta goelan aurkezten dizugu, hor jala hiuz palau hilabete horrentako prestatzen gutuzu, egin amini bat jakusten dizugu egin duguna.
eta goe herria da, ordin behar dugu ahalik eta hobenik egin. Goizean goizetik barrikadekin girotu dituzte hiriburuko auzo eta xokoak xiberotar eta bertaratzen diren euskaldun orori umore ona ekarraraziz. Prefosta ihautzi garai abiatzen dela eta prefosta maskaden ikustia urtoz Sibeuan goetako plazer bat dela. Egun hau ez dugu haitzu, bena jentzia huiantzen dago izetik eta ez du ebixobea egiten. Baina argi dago euria edo ez, aroak ez dituela zapuzten maskaradako kideen indarrak. Aroa ez dugu autuzko, bena egingo dugu horrekin eta hala, sasoi on baten hasteko gogoarekin. Guk dugu da berria eto gara zen, beraz egingo dugu lana. Naiz eta oraingoan negua ekarri dutela dirudien. Maskaradak ez dira oraindik hasi, horrentzat hotza bada eta ora, bizpairu maskarada egin ondotik hor berotasuna etorriko da. Eta Bazkal ondoan indarrak berrituta orduan bai, hasi da lauak bueltan, Jaialai frontoiaren gibelean aurtengo lehen maskarada, berritasunen eskutik gainera. Buameak erratuengatik ordezkatu baitituzte. Ez peikunin txobe atzamaiten ahal gunila egiten nahi gunina eta ordin nahi gunean ami bat kambiatu, hola libertate habo bagina eta egiten ahal gina ami bat nahi gunina. Naiz eta tradizioek ere hor dirauten eta txorrotxek jaunaren ezpata zorroztu ezin da. Pitxure laguntza eskatu duen, baina urten ere alperri. Gaur 15 emanaldiren lehena izan da eta datozen asteetan beste 14 horretan izango dugu Xiberoko maskaradaz gozatzeko parada. Eta maskaradek ere segida izango dutela argi dago, batzuentzat azkena izan arren. 30 urte, bai, azkenetaik da, bai. Erreleboa egon badagoelako. Kulturaren, einauteriaren eta euskararen udaberri propio ekarriz Zuberoara. Ordin plazerez ikusten da nunbait dinamika, euskararen inguruko dinamika badela, bai Siberuan eta Maule juntan ere bai, presentzia, jentea idela lanien, musika, dantza eta euskara irakasteko, eta horren jakile edo lekukotasuna hor badugu. Eri baten partia, dugu Siberua ez dezagula. Eta udaberria ez, baina su edo euri etena bederen ekarri zuten arratsaldean Maule Lestarreko zerura. Gaur ez dirudi alakori lortuko dutenik, baina zuen arratsago xatuko duen esperantzan, atzoko irudiekin agurtuko zaituztegu. Izan ongi eta bihar arte. Instantian banua nausiarren gana, han eginen deizugu galtatuk den lanak, pagak izan beharko hamar pieza bana, igante beituk egu